Metak eta gitzi, lasta egin sartzen zen duen dena. En general, lasta egin. Sartu zine badego, metara mataz bi, zer, batzuk haren gio, igurla, haren gio, baina. En general, lasta egin sartzen ziren. Metak zelan iten ziren? Metak egiten ziren, niretan, laspina, meteak apurreta berri zen da beti egurra apurret, bota, egurra apurret. Eta hainganen hasi, meti. Sortzen den humedadea, pasten dago betiko da. Eta gero, beha zabaldu, beha zabal bastante, eta apurkia gorantza, iztuten. Eta gero, erdien goiti bera, edo zebera hartzen ezpa bere, egurret, bastante fuerte, jo, sartu de mini, eta anakaba. Eta anputen, plastiko zatibet edo, zaigu zatibet edo, handi bertatik gure sartu ezten barruek. Handi sartu ezik, albokaletik joten duna, ezatzen kaltean dirigilena, meti ondo inte bat. Meti bere ike, ondo ike neon tedik eta txartotera, hamen diferentzi. Diferentzi handi, ez da? Genio duz dimodun, hori ze.